Kaixo eta ongi etorri jakinera. Gaurko bideoan 0-0 indeterminazioa ikusiko dugu. Limite hau egin behar dugu. Limitea egiteko lehenengo eta behin ordezkatzen dugu balioa. Hau, minus batekin, minus lau, minus bat, minus bost, 0 ematen da, eta hemen iru gehi bat minus minus, gehi lau minus lau, 0. 0-0 indeterminaziora ailegatuko gara. Indeterminazio hauek ebazten dira faktore bat, edo ateratzen dira faktore bat errepikatzen delako, eta 0 egiten duela. Orduan, faktorizatu behar dugu, bi polinomioen faktoreak atera behar ditugu, eta gero simplifikatuko da. Hirugarren eta laugarren mailako polinomioak badauzkagu, orduan, Ruffini egin behar dugu. Gogoratu, bi marra hauek jarriko ditugu, lau, berbi monomioa ez dagoenez, 0 kokatuko dugu, bat eta bost. Eta gogoratu, Ruffini egiteko, erroak bilatzeko, egin behar dituguna dela, bosten zatitzailekin frogatzea, baina hemen limitekin, hau 0 bada, hau izango da soluzioa. Orduan hori erabiliko dugu, zuzenean. Lau, minus lau, minus lau, lau, bost, eta minus bost, eta 0. Nahiko batekin, nahiko, bestela gero errepikatuko dugu. Gauza bera errepikatuko dugu, bigarren polinomioekin, iru, 0, 0, beriru eta berbi falta direlako, minus bat, minus lau, eta orduan, berriro, minus batekin frogatuko dugu. Iru, minus iru, minus iru, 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 minus iru, minus lau, lau eta 0. Orduan, faktoreak jarriko ditugu, gogoratu, izak gehi bat kokatu behar dudala, minus bat gehi bat 0 delako, eta gero zatidura, lau, iza berbi, minus lau, iza gehi bost. Eta hemen, iza gehi bat, eta orain, iru iza beriru, minus iru iza berbi, gehi iru iza, ken lau. Orain hau simplifikatzen da, eta berriro egingo dugu limitea. Horretarako minus bat zartuko dugu, lau gehi bost bederatzi, eta minus minus plus, bederatzi gehi lau, amairu. Ja ez da izango 0. Hemen, zer gertatuko den, minus bat, beriru minus bat, izango da, orduan minus iru, minus iru, minus zei, minus iru, minus bederatzi, eta minus lau, minus amairu. Hau, ez da indeterminazio bat, baizik eta zenbaki bat. Minus bat. Hau izango da, limite honen emaitza. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik, eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.